Bueno, Pedro, 2008 urteko otsailean atxilotu zuten batasunaren aurkako operazio batean eta 14 hilabete eman zituen preso Madrilgo Aranjuezko espetxean. Ia zapirilean aske utzi zuten arte. Pixkatzu kontatu ere Pedro atxiloketan eta nola izan zen? Bueno, ba, nire atxiloketa 2008ko otsailean 10ean izan zen. Usto manifazion Bilbon, kampaina bat ez dut urrungo hilabetean uste zeiala autoeskundeak eta bueno, zegoen bainita bat Bilbon eta hueltan ba, etxengen den eta sartu ziren bat horriztan nire anaia, bikusik nuen horatean nire anaia horra dine garrez eta hori prozesu poliziarekin da hola eta gero ba, bueno. Hoi horre, bueno, badakizu ez gertatzen hor du, narrepatu zutela nire anaia ez egitean nuen emilen ni, esken ni, nire amaen ez dakizan badan gora bizitzen leku berdinean izkitatu gabe eta justi denia nahi dana, oso arraro da. Baina, bueno, hori izan etxilotu, egon izan hiru egun inkomunikatu da. Bueno, tratu hona jaso genuen, tratu hona komi artean, beste batzuk inkomunikatuta, baina oso gorra izan zen ere, baina hiru egun, batez ere ez da egintasuna, ez zenekin ze hor dutan bizitzenean, da hola, eta kristoren agina egiten du buruan, ez? Eta bizi balditzak, hori, pues, nire egon nintzen ere bai, hor gamar bilate horretan, konturatu ginen, gero eta zorrotzakoak egiziela, ba, guri kendu ziguten, ba, gauza batzuk, eta okertu, ez, beti nahi zuretzako bizi balditza, bizitza okera bai izateko, eta baita ere, familia dintzako, ba, bidaia, ba, zaila egiteko, edo, ez dakit, o, beti zegoen, zeo ze, eta gero eta gehiago, eta gero eta gehiago. Horrekoan irakurri nune, iritzi artikulu batean, atera zela dela gutxi prentzan, esparza uste zela, esaten zuela, que la maquinaria represiva es progresivamente perversa. Terkamate zuen, ez gero eta perra, gero eta perra, eta bueno, peskato, horrekin, ba oso ondo esplikatzen zuen zer dago, ez? Osea, gero eta gehiago, ez berdin da, ez da alkaten muda ni, gaur kertzen digute gauza bat, eta horrengoan baizak, kentuko digutela beste gauza da. Hori, eta gero eta gehiago da, eta bueno, pues, hori ba, horren aurrean, ba, bueno, pues, hori behar da. Gero, bueno, pues, hori, komentatu, bueno, dispersioa, argi dago, familiaren entzate edo gorra da, baina barruan, zaurenen bai oso gorra da, batez, osea, zu daude Madrilen, hango komunikabidekin, hango jendearekin, azken finean, Euskal Herritik, ba, hori, pues, gero eta urruti dago, saiatzen dira, eta horrek ere bai kristoren erakina dauka, ez? Ba, ikasteko ere bai zintasunak, komunikazioaren interventzioak, ba, nik ere bai izan nun hor intoxikazio bat, nire lagun batekin, nintzen nunean telefono, eta hori, gatxe horrena dago, euskera alitzeko ere bai zantasuna daude, ba, hori gutxi gara bera, ez nahi zuten. Gero genuen kare bai, hor ama bat izan zen, neska bat, Maite Pedrosa, eta, bueno, nore biltzen diran amaki da hori txartakak egiten, ba, ikusteko, ba, bere senarra eta hola, eta, bueno, eskate horrekin ere bai, ba, mila gauza, bai, bueno. Oso, egiten direnean konzentrazioa eta herrietan, bo, oso, hori biltza dana, bide iratzen da, nire herrian, hiru dut, nire herrian, hiru dut, kalako gauza, ostia, barruan ere bai ez detzen dira pila bat. Badakigu ez dala bakarrik horretako egiten, baina, jode, ez dut nahi pendala. Eta, bueno, nire tokatu zait ere bai, oraingo prozesu demokratiko inguruko ez dabaida bat ematea barruan, eta horrek ere bai, barruan, ba, ikustea gauzak egiten ari dira, aurrera pasurak ematen ari dira independentziaren bidean, eta horako gauzak hori ere bai, osea, benetan, kriston motivazioa eragiten du, eta, bueno, eta hor, dana batera, ez dut, hori esaten ari gara dana, ba, elkartasun humanoa, bestea, kaleko mobilizazioak eta iniziatiba politikoarena horrekin batera, ba, bueno, pues, horrekin, pues, eguna erresta duten. Espainia arrestatua gertuago izan da, ba, guztio bere ezagunagoa dukegu agian, baina Frantzia arrestatukoak ez zela. Ba, bai, bai dudi, Frantzia arrestatuko egoerarekin askotan ez, ba, distantzia, ba, Estatu Espainiunean gertatzen diren gauzekin baina handiagoa izaten dela, ez? Ba, agian egu, ba, behartuta gaudelako Espainiar Estatuaren jurisdikziopean bizitzea eta badirudi, ba, bueno, aldaketa handia dela, ez? Espainiatik Frantzira ez hainbeste agian moduetan, baina, baina bai zeinbait gauzetan, bai. Orduan, bi estatuen beraien prozesua eraman dute ba, bueno, gure senideen aurka
agian Estatu Espainolaren eman duten prozesu hori, ez? Gure zenien aurkako prozesu hori hobetoko dakigu, baina Frantzian badira goza asko, ez? Ba, hemengo iritzi publikoan argitaratzen ez direnak. Bueno, azteko agian, bueno, espetxeetan biziden egoera, ba, bueno, nahiko kritikoa da Frantzian ere bizi baldintzei dagokionez. Adibidea jartzeagatik, ba, bueno, preso gehienak 22 ordu pasatzen dituzte zieretan preventibo moduan daudenean. Hau da, bi ordu patio besterik ez dituzte edukitzen. Hori preventiboetan, gero, bueno, espetxe gehienetan, ba, bueno, higiene mailan, edozein horrelako detaile mailan, ba, oso baldintza kaskarretan bizi dira. Adibidez, ba, bueno, janariarena, ez? Beti galdetzen dana, ez? Zure senidearena joten zarenean, bueno, ketal komez aki, ez? Eta bueno, gehienetan esan behar dago, testatu espainolean pentsatzen dut oso antzeko izango dela, ez? Ba, txerre jana, ez? Argitea, Frantzian, adibidez, ez? Espainiar estatuan, ez? Kartzela askotan badago komedorea, ez? Bazkartzera joateko edo, ez? Edo behintzate, bi, ez? Epi janari egiteko egunean. Bueno, Frantziar estatuan figura hori ez da existitzen. Hau da, preso bakoitzak bereziegan gozaldu, bazkaldu eta afaldu egiten du. Orduan hor, kontaktu hori ez, komedorean sortu liteken kontaktu hori ere ezabatzen dute. Horretaz aparte, ba, bueno, esatea bizitzen inguruan adibidez, ez? Frantzian preventiboak dauden espetxeetan bizita modu bakar bat existitzen dela. Hau da, bueno, kristalik gabeko bizitak izaten dira, erdian, ba, mostradore txiki bat egoten da, eta kontaktu fisikoa badago. Baina, bizita horiek bestetik ez dira existitzen. Espetxe batzutan 40 minutu, beste batzutan ordu betekoak, beste batzutan inkluso ordu erdikoak, baina bisabiz familiarrak, bisabiz intimoak, eta guzti horiek, ba, ez dira existitzen. Hori da, modalitate bakarra kondenatua izan arte. Kondenatua izan arte, teorian, lehenengo, ba, bueno, ez, atxilotzen zaituzten momentutik, urrengo lau urtetan etortzen den kondena horren arabera. Askotan plazoak ez dira errespetatzen, bada jendea bost, sei, inkluso zazpi urte egon dana preventiboetako espetxean, nahiz eta kondenatua egon den, baita jende asko ez dutena epaitu, adibidez, sei urte eta erdi pasa arte, eta, bueno, mai horretan ere, ba, ikusten dut zuten, nola, Frantziar estatuak ere saltatzen dituen bere legeak, ez? Karo, barruko medikuekin tratatzea, ba, bueno, anginak dituzu, medikuarekin konsulta eskatzen duzu, eta mediku etortzen daneko, ba, beste hiru angina pasatu dituzu. Horrela tristea, baina horrela da. Ikasketen inguruan, ba, bueno, badakizute, euskal preso politikoei Euskal Herriko Unibertsitatean ikasteko debekuak zarri dietela, eta Frantziar estatuan, ba, bueno, ez, Espainiar estatuan jende asko UNEDean, ez, matrikulatzen da, ikasketak UNEDetik burutzen ditu, eta Frantziar estatuan, ba, bueno, orain bide berriak jorratzen ari dira mai honetan, badago jende asko frantsesa ikasten ari dana, eta Frantziako Unibertsitateetan matrikulatzen ari dana, karrerak egin ahal izateko, hori posible daukaterako, eta, ba, bueno, ba, bakoitzak alduena egiten du, aspektu horretan ere bai. Eta daiteke Frantzian, bizi baldintzak espetxeen barnean, eta gabe ondatzen doa zela, hau da, sekula ez duela, hobera egin. Hogeita, ba, bueno, hogeita piko urte hauetan. Bizitza, oza, bizi baldintzak askartzen doaz, egoera larriak ugaritzen doaz ere bai, ba, hor daukagu, orain hilabete batzuk Lorentxak inoni pasatutako afera, ez? Bere alabarekin eta bere senarrarekin biltzeko eskaera egin zuen, eta horren horrean, ba, 40 eguneko gozerreba bat egin behar izan zuen bere eskubideak, errespetatuak, ba, izan daitezen, ez? Bide batez dira gastoa, lagun eta familiko entzat, ba, beste ban, alde batetik, ba, hainbeste kilometro egin da gero, ba, bakarri, 40 minutu alizateko berakin ikusteko kristal batean atzetik, ba, neko, ba, bidai luzea gara. Bueno, ba, batezare aipatzeko, ba, hori nola sakabanetzen ari dira kartzel bertan, ba, beraien artean bebai, ba, ez ikusteko. Eta hori, ba, importantea da.
nola egiten du familiko eta beratzen duetan aurrea jarritzen eta? Ez que ez da besterik egitzen, zei bia, eta beste. Berak, gu gespautza omaten laguntza hori zein egin eman bila. Eh? Hori, hala ze da. Eta hor txarraka, raka, honep ez du egiten bizabizik, ez du eskatzen, hau egoero pixka eta argitu artero, da, bari, bostile bete, ez du egiten bizabizik. Da, gero da, bakarri. Bueno, enferme egin dauz, sehi jo, baina, kide bezala bakarri da. Ba, horretan suposatzen da horna, horretan beratzi urteta, eta denbora hori eta dure ere, bintikan lehen komentatzen denunez, herrin lagunak eta baitula, eta esan dut, babes horren jarraitzen dola. Bai, azte buka ere eta bizita egitek, berroi minutukua, ba, zer horretik. Go telefono, ba, horretik bizi behar. Da, txeku duk eta hortxe. Launtzen, bere parien, Etxeetan dugu urtera arte. Eta gero ere, bueno, nire komentatu ez nola urku jurekin ere egon zineten, zanen ez da eskubidetako batzorreko edo. Ze bide jarraitu dituzu pixka arte beste batzuk ere etorkizunean edo ikus dezaten nola dihon? Ze bide jarraitu dituzu joren askatasuna eskatzerakoen? Bueno, ba, egin ziren, herri mailan hainbat manifestazio eta da atzenen gozea hori zitzen. Ikartzeko bai, bini ginen, neko ez gekin nundi gerjo eta, baina, bueno, Elisa biletik jo ginen, da ikarri zuen, logreina. Obispo Uriarte, Uriarte obispoa, gutzainak nintzu gestioa. Da zeuko Malagan beste kontaktu bat, hango bikari eukin, da horren tartien nintzu. Baina, Madrilego nartu zuen, arazo serio zeolako, eh? Osa, osasu mailan, gezki zeolako. Da, bon, bartu. Eta gero ere, hainbeste kartzelatan egon ondoren ez, eta hainbeste viajetan suposatzen dut familien eta zenitartekoen eta elkartasun hori ere bueno, azkenen importantea izango gara, ez? Bidai asko elkartu nengo di eta... Gau bolba nukizuen oso gaizkia. Hori bada, kartzela bat oso gogorra. Zara batik hori edo? Ba, dana da modulo baten, baina oso ondo zen dita, bai, apoteatik. Eta min dago Basaurin, ez? Zena baina. Bai, langraitzen zerozen sortzi. Da, dana, hau papeoko azizanien, dana gehaman zituen. Gehatu zuen, da mutu bat, da, urte izan, dana. Bi geixo zehozen, ba, minbiziekin hori Leonea eraman zuen da, Ione, Basaurin.